Asteartea 18. Gaurko efemerideak argazki bat ere badakar eta gustatuko litzaidak ez zuk ongi ikustea, baina zail xamarra, ez dakit. Bira, 1932ko urtarrilaren 18an, hau da duela 90 urte, jabetza pribatu eta dirua abolitu zituzten greban zeuden Llobregat garaiko meatzariek Katalunian. Hirigunetik aparte, komunismo libertarioa aldarrikatuz abiaturiko matxinada hau ezohiko esperientzia zen, baina ez zuen arrakastarik izan, eta hilaren 23rako Espainiako gobernuak kontrola berreskuratu zuen errepresio gogorra abiatuz sustatzaile anarkisten aurka. Bai, argazki honetan ikusten dira garai harteko trikornio dun guardia zibil mordo bat eta meatzariak suposatzen dut katez lotuta. Ale, duela 90 urteko kontuak.